blancas y finas como la plata. Las doy de barrio a 3 chiquitas. Pues las lanchas que arrancan con nuestro puerto las traen volando nuestros chavales que vienen a niños hoy a marchar. Pues loco. Beitu zepozik dagoen, gerrikoa jarri duenean. Ondo lotuta egon behar da, bala espada, kotxean ere ez da, holan egin behar da. Eta gora, hegazkina, hegaz doa. A ver, badago sarreraren bat. Horrelako sarrerak idazleak egiten ditu, batzuetan, berak nahi ditulako edo eskerrak emateko, ezakigu zergatik. Gure gorrezko kasa, lakastruak gaini zareten dut. A ver, bezka. Hau da maratna.